2020-2024 zikloa amaitu berri Eusko Ikaskuntzaren 19. Kongresua mugarri garrantzitsua izanik, Eusko Ikaskuntza erreferentziazko erakunde gisa agertzen da hainbat esparrutan. Zeintzuk nabarmenduko zenituzkete? Erreferentziazko erakunde bat gauza ezberdinengatik izan daiteke erreferentziazkoa, ezta? Egiten dituen lanengatik, gure kasuan proiektuengatik edo lantzen ditugun edukiengatik, baina baita ere erakundea beraren izaeragatik edo eta daukan lan moldeagatik, ezta? Ta nik azken honekin geldituko nintzateke areago, ezta? Nik uste dut Eusko Ikaskuntza dela gure gizartearen garapenerako proiektu ezberdinak egiten dituen erakunde bakarra 7 lurraldeetara begira edo 7 lurraldeetatik begira lanketa hori egiten duena, baita ere egiten dituen proiektuak irekian egiten dituena, hau da, erakunde publiko, pribatu, bestelako eragile, aditu-arituekin lan egiteko aukera eskaintzen duena, eta esango nuke garrantzitsuena dela daukan oinarri soziala, hau da, bazkidegoa. Oinarri sozial horrek ematen diolako benetan legitimazioa, eta baita ere nondik norako gaiak landu behar dituen. Eta hau esan da, niretzako etorriko liratekeia gaiak, ez? Gaietan zergatik garen erreferente edo erreferentzialtasun hori gaietan nondik nora daukagun. Esan duzuna erreferentzialtasuna, ez da? Eta nik zure alderdi, zuk esandakoari pixkat osagarri, esango nuke erreferentzialtasuna dagoela baita ere Eusko Ikaskuntzarekiko pertzepzioa. Pertzepzio erakundeetan, pertzepzio gizartean, pertzepzio ere euskal eragileetan. Eta orduan, pertzepzio horrek ematen du zuzen ere erreferentzialtasunerako sinesgarritasuna. Eta zuk esan duzu modula, egitasmoak eta baita errale. Eta nik ikusten dute erreferentzialtasun hori dagoela batez ere enfokatua edo diskurso erreferentzialak egitera, Euskal Herriari begira, hori zuk esan duzu osotasun hori, eta gero ere praktika, egitasmo, proiektuak ere erreferentzialak izatea alor desberdinetan, ez da. Eta alor desberdina zuk ere aipatu duzu, azken elkarrizketa hauetan Euskal egun berrian ere aipatu duzu, ez da, zuretzako zein dira horiek egitasmo edo alor esparru garrantzitsuenak. Komunitatearen eraikuntza bada bat, baita gero demokraziarekin batera aniztasunaren lanketa eta kohesiorako kontuak, euskal identitatea daukagu atzetik eta aurretik nahi duzan aurreko urteetan eta etorkizunen ere izango ditugunak, eta gero lurraldetasunaren kohesiora biderako egiten ditugun proiektu guztiak, nik horiek erreferentzialtzat hartzen ditut. Ikasketa eta ikerketa erakundeen euskal sistema trinkoaren barruan, zer leku du edo bete nahi du Eusko Ikaskuntzak? Euskal ekosistema ikasketan, praktikan, ikerkentan oso zabala da. Eta gaur egun izugarrizko erakunde pila daude. Gizartean, erakundeak ere, erakunde publikoak ere hortan sartu dira ere. Eta orduan, Eusko Ikaskuntzak nire ustez bere toki propioa bilatu du, baina toki propio hori landu behar du eta jarraitu behar du toki propioa eraikitzen. Baina era berean ere ikusirik euskal gizartean horren beste erakunde elkarte daudela antzeko lanetan ere, hor lankidetza bilatu behar du. Nire ustez, Ana, funtsezkoa da geure toki propioa eta toki propio horretatik lankidetza bilatu bestekin. Zer iruditzen zaizu? Baina horretaz gain, nik bai txertatuko nukeela Eusko Ikaskuntza ezagutzaren eremuan sortzen den ekosistema horretan. Ekosistema horren baitan dagoela esango nuke Eusko Ikaskuntza, ez? Eta hori adierazten dugu baita ere, eremu horretako hainbat unibertsitateekin eta hainbat beste eratako erakundeekin sinatu ditugun hitzarmenak hain zuzen ere elkarrekin, edo elkarren gintzan, lana egin ahal izateko, ez? Hala ere, eremu horretakoak izanik ere, Eusko Ikaskuntzak badakar beste ezberdintasun edo beste tasun batzuk ere, ez? Eta dira, hain zuzen ere, ezagutzaren eremukoak ez diren bestelako erakundeekin ere lan egiteko gaitasuna erakusten du. Da baita ere ezagutza horren
transmisioa herritarrenganaino heltzeko ahalegintzen gara eta lortzen dugu. Eta baita ere, ezagutzaren transmisio hori herritarrekin berraiekin ere egiten da, beraiek parte hartuta. Eta baita ere, egiten ditugun proposamenak kontrastatuak dira. Orduan, ezagutzaren eremuko ekosistema horretako parte gara, baina eremu horrek edo ekosistema horrek ematen dituen edo egiteko dituen lanen asmo horiek guk bestera batera ere egiten ditugu. Horrek aberasten gaitu. Bai, Nikola uste dut. Hain zuzen ere, iruditzen zaite euskal komunitatean badauzkagu halako lau zutabe edo lau ardatz handi. Eta horietako bat da eusko ikaskuntza bera. Nolabait ere, diskursoa eta gizartea egiten kombinatzen duena. Beste bat da euskaltzaindia. Eta euskaltzaindia eta hizkuntzaren industria eta izugarrizko multzo berria datorrena hor adimen artifizialarekin. Hirugarrena da niretzako beste ardatz bat da euskalgintza. Euskalgintza ere bere komunikabideekin, euskara elkarteekin, horrek ere beste ardatz funtsezkoa da ekosistema honetan, ez da. Eta laugarrena da EITB. EITB erakunde guztien nolabaiteko ez bakarrik informazio eta saretze horretan. Beraz, nire ustez ekosistema honetan lau zutabe horiek funtsezkoak iruditzen zaizkit bai. Datozen 4 urtei begira, zer lan programa planteatzen du eusko ikaskuntzak euskal gizartearen garapenean laguntzen jarraitzeko? Bueno, kongresutik 4 ildo nagusi atera ditugu, eta lehenbizikoa da kohesio soziala eta komunitatearen eraikuntza. Bigarrena da euskal kulturaren transmisioa. Hirugarrenik aipa genezake lurralde kohesioa eta demokrazia, eta laugarrenean ongizate integralerako proiektu berriak egikaritzea. Baina ni pixka bat lanlerroak aipatzeaz gain, bai azpimarra egin nahiko nuke benetan hauek kongresutik atera ditugun gaiak direla esan dugu, baina kongresuan bertan egin zen baita ere asebetetze inkesta bat pasatu zen, eta asebetetze inkesta horrekin batera eskatu zen urrengo urteetarako zer gai landu beharko genituzkeen, zer kezkatzen gaituen horren inguruko balanketa bat egitea. Pila bat jendek parte hartu du, baina izugarri jendek, eta hortik atera ditugun datuak irauli egin dute orain arte eusko ikaskuntzak lehenbizikotzat izan zituen edo eduki dituen gaiak, ez? Ze lehenbizikoan atera da etorkinak, migrazioa eta bizikidetzaren arteko hor gai bat sortzen da, eta atera da besteengandik oso urruti, oso goi. Lauti batek, inkesta erantzun duten lauti batek hori goiburuan jarri du. Bigarren zatian, bigarren mailan dator euskal kulturaren transmisioa. Orain arte beti hitz egin zaigu euskal nortasunaz, ezta? Hori baino kezkagarriago zaio gaur egunean, hori erantzun duten gure bazkide eta kongresura etorritakoei, transmisio hori, euskal kulturaren transmisioa. Hirugarrenean dator euskal kultura edo nortasuna, hobeto esan da, eta horren ostean datoz orain arte beti lehenbiziko lerroan egon diren gaiak. Sozioekonomia alde batetik, lurraldetasuna bestetik, eta hezkuntza baita ere. Orduan, aurtengoan, 19. kongresutik atera ditugun emaitzetan, irauli eginda edo buelta eman zaio, orain arte garrantzitsuak izan ziren gai hoiei. Beste batzuk garrantzitsuagotzat edo kezkagarriagotzat ditugunak jarri dira lehen maila horretan. Eta hau horrela, nik aterki bezala edo gure lau lanbide, ibilbide lanlerroiei jarriko nieke, eta esan dugun guztia jasotzen duten ideia horri, kohesio soziala, eta euskal komunitate berriaren eraikuntza. Nik hor 2 adjektibo txertatuko nizkioke. Bueno, Ana, zuk esan dakoekin erabat, eta nik pixkat ere beste bide txiki bat hartuko dut. Eta da, euskal komunitate berria, euskal herri berria, eta hor, azken aldi honetan komunitate hitza oso zabalduta dago mundu guztian, horren beharra dugulako. Eta hain zuzen ere oraingo digitalizazioa, internet, komunitate virtualak, eta hor komunitatearen fizikotasuna errebindikatuko nuke, osatzeko zuk esandakoa. Eta horrekin, fizikotasun hori, horrekin batera dator nitasuna. Hau da, ohituta gaude
esaten komunitatea behar dugu, eragileek egin behar dute, nortasuna, dena da hirugarren pertsona. Eta aspaldi xamar nabil esaten, kontuz, guk nitasuna berriz ere lehen planoan jarri behar dugu, nitasuna. Eta orduan, eta zu zara ni zure ikuspuntutik. Eta nitasuna. Eta orduan, bion artean, zure nitasuna eta nire nitasunarekin egiten dugu gutasuna, eta gutasunarekin egiten dugu komunitatea. Orduan, uste dut, hitz egiten du, lehen errepikatuz, askotan hitz egiten dugu hirugarren pertsonan. Eta hori euskalgintzan, euskararen garapenean da erabileran oso nabarmen da diskursua. Da pixka bat ere badagoela hipokresia edo errutina edo neke pixka bat ohitura erresa erosotasunera. Eta orduan nitasun ez dugu aintzat hartzen. Eta orduan Eusko Ikaskuntzak ere bere lanetan aipatu duzu etorkinena. Zera funtsezkoa, eta Eusko Ikaskuntzak ez dut esatzen gauza konkretuetan nola egin behar duen, baina diskursoan uste dut hori erreferentziala izanik hor etorkinen mundu horri eman behar diogula guk hoiek ere euskalduntzat hartzen ditugula. Eta euskalduntzat hartzen ditugunean bereiei nitasuna euskaldun ematen diegu. Eta alde horretatik, pixkatera osatu nahi nuke zure marko hori, ez da. Osondo, hortik joango gara bai. Eusko Ikaskuntzak bazkide asko eta askotarikoak ditu gaur egun. Baina horietaz mugitzen dituen sareak oso zabalak dira. Etorkizunari begira, zer giza kapital erakarri nahi da? Bai, bazkideak, elkarte guztietan, ana, ongi dakigu, ze zaila den bazkideak lortzea eta gero mantentzea. Adinak ere zer ikusi handia dauka. Telebistarekin ezala. Telebista ikusle gaur egun adin batekoak dira. Gaztea gutxiago. Hala ere, espero dut gero gazte horiek ere, eta hasiko dira, telebista normala ikusten ere urteekin gehiago. Baina bazkideen kontu hori, gai hau, esan nahi dut, nahi nuke, zuk egingo duzu gero nahi baldin baduzu, Eusko Ikaskuntzaren ikuspegi propiotik, buru modura, baina nahi nuke nik Eusko Ikaskuntzaren bazkideen gaia eta beste elkarte batzuen bazkide arazoa, ere planteatu ikuspegi nolabaiteko oinarrizkoago batetik. Eta gaztei dagokionez, nire ustez, bazkideak lortuko ditu Eusko Ikaskuntzak eta euskalgintzak orokorrean, baldin eta lortzen baldin badugu gazteek emantzipaziorako bide normal bat izatea. Seguro xamar bat. Eta emantzipaziorako bide normala lortzeko etxe bizitza funtsezko gaia da. Orduan, gazteei ematen badiegu etxe bizitzarako bidea eta emantzipaziorako bidea, horiek ere beren proiektu personala, nitasuna hori eraiki dezakete etxe baten abaroan. Eta orduan, hortik konfiantzaz joan daitezke euskalgintzako elkarteetara, Eusko Ikaskuntzara, eta beste hainbat alorretara. Baina bestela oso zaila dute horiek ere bazkide normalak izatea. Hoi da nire ikuspuntuana. Bueno, nik gai honi buruz beti aipatzen dut hasteko eta behin behintzat, edozein herritarrek daukala aukera Eusko Ikaskuntzan sartzeko eta lanean aritzeko, baldin eta bere herria, Euskal Herria eta bere kultura, euskal kultura maite baldin baditu. Beti esaten dut, Eusko Ikaskuntzaren sorrera kongresuko aktan halaxe propioki jasota dagoela, ez? Eta kongresua hartara ere, ez ziren bakarrik akademikoak edo jakitunan joan, baizik eta joan ziren nahi zuzen horixe Euskal Herria maite zutenak eta euskal kultura maite zutenak, ez? Gustatzen zaita esatea baita ere Eusko Ikaskuntzan zer topatuko dugun edo zer topatzen dugun bazkideok, eta da, dakitenek ematen digute edo pasatzen digute beraien jakintza eta norberak ere daukan horren berri ematen dio besteai. Hartu eman oso naturala dala esango nuke eta jakin mina duen ororentzako lekurik aproposena dala, ez da? Eta hau esanik, jarriko nituzke bi adibide justu oraintxe eskuartean izan ditugunak. Alde batetik, irailean jarri genuen abian
gazten ikerketarako grina edo gogoa sustatzeko ikerketa programaren lehen edizioa, eta sekulako arrakasta izan dugu. Pila bat gaztek parte hartu dute, hiru sari hoien atzetik esango genuke, ez? Baina horrek esan nahi du gazte pila horrek bakoitzak daukala proiektu bat edo azterlan bat egin nahi duena horretarakoia jantzia dagoena. Eta iruditu zaio Eusko Ikaskuntza egokia izan ditekeela proiektu, programa edo nahi hori aurrera eramateko. Orduan, hori da sustatu nahiko genuken puntu bat. Eta bestea, justu orain urtarriletik aurrera jarriko dugu proiektuen hazitegia. Hau da, proiektuak egituratzen hasteko, hortarako ere pila bat ideia behar izaten dira. Eta zer okerrago edo zer hobeto, gazteek daukaten ikuspegi berri horrekin, ideia berritu horiekin, beraiek horretan aritzea baino, ez? Orduan nik esango nuke, ideia berri eta berritzaileak dauzkatenak, bai taldean aritzeko, edo bai norbanako bezalaxe, proiektu hori ekartzeko nahia baldin badauka, eta hori garatzeko nahia baldin badauka, hau dela bere etxea. Beraz, horiek dira guk nahi ditugun publikoak. Hain zuzen ere, Eusko Ikaskuntza, Euskal Herri osoan egin dezake lan, egiten du lan eta egingo du lan beti ere. Eta 100 urte baino gehiago hemen baldin bagaude, ez gaude zahartuta. Ez hori zen. Gazte gaude. Eta gazteagoak ere etorriko dira. Eta gainera, lurralde guztietan, ez? Lan egin daiteke Balmasedan, Tuteran, Atarratzen, hau da, ez dago lekuak ez gaituela mugatzen, inolaz ere. Beraz, esan duguna, Euskal Herria eta bere kultura maite duten horiek denek daukate hemen zer egin, zer ikasi eta zer eman.